Kofradizeri aipamena egin gura esako. Bertan, karguek edukidabezan pertsonak aipatuz. Aurten, Marimerantz portuen, kofradize dugu aurrien edo atzien, goazen ba saioa azten. Lehenengoa, Galantzo abizena, Jose Manuel Dana, kofradian nagusi eta patroi bikaina. Baita aitzetu behar bere artelana, baporak pintatzeko daukan ahalmena. Javier Kareaga dugu guk hemen bigarrena. Berak egongo dutxu, opari. Lorak